beranduegi. Ongietorri, beranduegi web telebistaren albistegira. Lurrikara handia izan da Japonian, desagertoen kopurua ez dago oraindik oso argi eta zentral nuklearren ezegonkortasunak kezka piztu du. Bitartean, galaxia urrun batean, Garoñako zentral nuklearrean gauzak askoz argiago dauzkate. Hablamos de Garoña, la central nuclear. Trabajamos con esmero y me la quieres cerrar. Que si es mala y contamina, que si es cara e improductiva, que no mola, es radiactiva. Oye, tío, tú alucinas. Les da igual el CO2, les da igual la economía, les da igual la innovación. No saben de ecología. Garoña es segura, no se tiene que cerrar. Si se hace esto, pura vaya que barbaridad. Francisco Camaño, Espainiako Justizia Ministroak adierazi du sortuko kideak ez direla etakoak, hala izango balira denak kartzelan egongo liratekelako. Logika horren arabera, kartzelan ez dauden etako kideak ez dira benetako etako kideak eta beraz ez dituzte atxilotuko. Edo bai. Bueno, Camañok esan duenaren logika ez da oso argi gelditzen baldin eta ministroaren izena aldatzen ez baldin badugu. Alegia ez baldin bagara jabetzen benetan Francisco Cañamo izena duela. Independentistak sareak aberri egunerako lema aurkeztu du. Argi berdea independentziari da. Ekologistak lemaren kontra azaldu dira, esan ez, krisi energetiko garaiotan independentzia argindarri gastatu gabe ere lortu daitekela. Ega maldiz kolorearekin ez dago ados. Nahiago lukete independentzia kolore arroxakoa izatea. Eider Gardiazabal, PSOEko europarlamentariak dieta miragarria asmatu du. Ez du argaltzen, gizendu egiten du. Poltsikoa. Izan ere, Gardiazabal, Europako Parlamentuko 300 euroko dieta kobratu eta handik ordu erdira aireportuan harrapatu dute. Bake garai hauen ondorioak dira, lemak edonork erabili ditzake orain eta Gardiazabalek argi dauka, dietan jarrai. Eta bukatzeko medikuntzarekin zerikusia duen albiste bat, izan ere, zientzialariek ez zahartzeko modua aurkitu dute lehenengoz historian. Akabo, Xabier Arzalluzek gerra zibilaren atarian bageunde bezalako espitxeak botatzen jarraituko du batek daki zenbat urtez. Espero ezagun zientzialariek ez dutela gaztetzeko formula aurkituko. Bestela, Arzalluz gai da aznarrek inpaktuak egiten hasteko 96an bezala. Zoriondu behar zaituztegu azken bi asteotan igorri dizkiguzuen ziriaz, ironiaz eta kritikaz betetako testuengatik. Zorionak denoi. Halare, betilez, bakar batek baino ez ditu jango Laia erretegiko txuletak. Eta hori zarauztar bat izango da. Honegin nadet. Goazen orain komiki berriarekin. Bi aste dituzue zuen testuak beranduegi abildua argia.com helbidera igortzeko. Sari berezia izango dugu oraingoan. Bizikletan seguru eta dotore ibiltzeko Euskal Herriko selekzioaren ekipamentua. Esait taldearen eskutik. Animo eta parte hartu! Petronor enpresak beste 30 urtez jarraituko du orain dagoen leku berean, Bizkaiko Muskiz udalerrian. Askok txalotu dute albistea, beste askorentzat aldiz oso berri txarra da. Hala adierazten dute Iñaki Bigiola, kokearen aurkako plataformako kidearen hitzek. Hasieratik koke elkartea, kokeren aurkako elkartea sortzen denetik ikusten dugun gauza bat, nahiko nabarmena dana, da Petronorren bierenak bueltatu beharko lirateke bere onera 2012 urtean. Hau da, 82an ematen zaio Petronorri, ematen zaio konzesio bat jabari publikoa den lurreren baten egoteko, okupatzeko, baina muga zehatza eta gaindiezina, luzeezina duen data baten, 2012a dela. Orduan, guk geure buruari egin diogun galdera azkenengo urte hauetan, lanean hasi ginenetik, izan da zelan da posible koke planta bat eraikitzea edo eraikitzeko baimena ematea, baldin eta hemendik urtebetera edo planta hasi eta urtebetera edo hilabete gutxitara, Petronorri bukatzen bazaio hemen egoteko baimena.
Galdera horren erantzuna abendu amaieran jakin genuen. EAJ eta PSOE-ren arteko akordio bati esker, itsasertzeko jabari publikoa okupatzen duten petrolio findegiek beren kontzesioak luzatzeko aukera izango dute, kostalde legeak kontrakoa adierazi arren. Ekonomia jasangarriaren legeari egindako zuzenketa batek baimenduko du hala egitea. Zuzenketak modu orokorrean findegiez berba egiten badu ere, Petronorreri baino ez dio eragiten. Esan gabe doa, bestalde, aspalditik egindako akordioa zela jeltzaleen eta sozialisten artekoa. Orain dela 2 edo 3 urte Eusko Jaurlaritzan bilerak egiten dituenean ingurumen sailburuarekin, sailburuordearekin ere egon ginen, eta esaten ginen, baina zelan da posible? Zelan da posible bain koke plantarako baimen bat ematea baldin badakizue 2008an bukatzen dela epe hori eta zelan egingo zuen. Eta beraien erantzuna beti zen berdina, guri posta sola ze gertatzen den gero enpresarekin hilabete batera itxi behar den, ala ez jakinda, hori gezurrutza zen eta guri iruzkorra egitea zela. Eta eskatzen diogu beste aldeari, hau da Petronorri eta bai instituzioei, behintzat gure zalantzak usatzea, gure zalantzak aldentzea, eta ez dute egiten, eta egiten ez duten bitartean, bakarrik lortzen dute gauza, gure keska, gure beldurrak areagotzea. Eusko Jaurlaritzak edo Muskiz eta Bantoko udaletzek planteatuko bazuten, mahai gainean jarriko bazuten, ikerketa bat edo 10 ikerketa nun esango zuen, ez beitu ikusi zuen osasunian ez dago inolako ondoriorik edo lasaituko ginen, mundu guztia, guk ez daukagu ezer enpresa zehatz baten kontra, 80 hamarkada horretatik aurrera hemengo alderdi politiko batzuk eta hemengo eragile eta elkarte batzuk ari dira etengabe osasun ikerketak osasunarekin zerikusia duten ikerketa zenbait azaltzea, badakigu kontu erraza ez dela, baina badakigu dirua inbertituz gero denborarekin publikatu direla. Eta ezetz baino gehiago ez dut erantzuten. Eta horren aurrean zer egin aldu. Orain dela 3 urte, mehatzaldea bizirik martxan jarri zenean, bai Abantoko udaletzean, bai Muskizeko udaletzean, mozio bana aurkeztu ziren eta onartu ziren, udalbatzak, 2 herrietako udalbatzek onartu zuten mozio hori, non eskatzen zen, koke martxan jarri aurretik edo beste olako enpresa kutsakor bat instalatu aurretik, olako ikerketak izan behar genituela denok, gure lasaitasunerako. Norbaitek ikusi alditu zera horiek? Ez. Berriro jungara udaletzetara eta esan diegu, non daude zuek hartutako konpromiso horiek. Baina badakigu zelangoa diren politikari batzuen jokaera. Beste aldera begira, bizkarra eman eta aurrera segi euren jardunarekin. Baina guk lasaitasun hori izan arte, ez dugu etxiko eta badakigu lasaitasun hori ez dela emango, jakin ederto dakigu findegi baten findegi batin ondoan ezin dela bizi, findegi batetik 100 metrotara ezinezkoa dela bizitzea. Iraketik itzuli berri da Carlos Zurutuza kazetari freelanza. Argiako blogean jarraitu ahal izan dugu hilabetez, eta berak han idatzia sarean geratuko da kontsultagai herrialdea bizitzen ari den errealitatearen isla. Baina zergatik Irakera eta ez Libia, Egipto edo beste norabaitera? Askoz diru gehiago atera daiteke Egipton edo Libian egun Iraketik baino. Kontua da, udaberri honetan beteko dila 8 urte herrialde inbaditua izan zenetikan, 2003. Orduan, nik uste momentu oso egokia dela olako balantze batik. 8 urte pasa dira, zer dago Iraken? Bazterrean ez uztea Irakeko egoera eta Irakiak. Nik beti olako interesa handia izan dut, olako egoera baten azpian egoera baten pean daon jendearekiko. Ez beti jakin nahi izan dut nola bizi da olako gerra egoera bat, ez? Eta batez ere nola bizi duen herriak, ez? Etxeratzea agindua oraindik indarrean zegoen. Ali kimikariaren soldaduek kalean zeuden 33 gazte kurdu hartu
eta kale erdian akabatu zituzten, denon aurrean. Gehienak auzoko ikasleak ziren, 20 urtetik beherakoak, haietatik 7 nire lehengusuak. Hau da, batetik bai, gerra bate hontzan, Saddam Hussein bota zen, baina bestaldetik bizi baldintzak hobetu beharrean okerrera jo dute. Ustelkeria bilakatu da herrialdearen arazo nagusia, kontutan hartu behar dugu tutelatutako demokrazia, komilarteko demokrazia badala, lehenengo urratsak ematen ari dana, ez? Orduan, oso prozesu luzea izango da. Karo, Iraken hurbileko etorkizunean sekulako eragina izango du Iranen ere gertatzen dana. Hau da, Irango egoera aldatzen ez dan bitartean, Iraken ere aldaketa gutxi sortuko dira. Eta egun, erresistentzia Iraken ez dakit esan daiteken dagoenik ere. Al-Qaeda da, hori diote, eta euren almena biziki jetxia azken 2 urteotan. Dazka olako atentatu isolatuak, ez? Eta gehienak izaten dira Irandik datoze peregrinoen kontra. Bino funtsean ez da, apenas dago besterik. Bestaldetik, petrolioa eta olako rekursoak lapurtuak diren arren, Irak jarraitzen du oso herrialde aberatsa izaten. Udaberrian 8 urte beteko dira Irak inbaditu zenetik, baina ezer gutxi altxa, eraiki edo berreraiki da denbora tarte honetan. Eta Faloia dugu hain justu horren adibide garbiena. Hiri suni honek Irakeko azken gerraren erasorik bortitzena jaso zuen 2004ko azaroan. Irakeko Hiroshima deitu ohi diote Bagdadetik 70 kilometro eskasera dagoen Faloiari. Irakeko Gernika deituko diotnik, gertutasunak, empatiak, sufrimentua ulertzen laguntzen baitu beti. Guretzako ja, irakiarren irudia lotuta dijoa estuki, bombak eta olako violentziakin, ez? Nik aurkitu dut irakiar herria oso abegitsua, oso jatorra, jendeak esate egite, eske beti gauza bera esatezu, eske beti hola da. Next Music Station du izena Fermin Muguruzak Al Jazeerarentzat egindako dokumental sortak. 80 musikari baino gehiago elkarrizketatu ditu. Eredua pizkat txepo erronkak pelikulak zeukana, ez? Hau da, holako mapa, soinu mapa bat marrastea. Betidanik zentro musikala, bertan izan bada Egipto, orain oso lehiatuta dago Libanorengatik, eta gero baita ere, emergente bezala ere Marrokos. Egoerari txarrena Golfoan, Kuwait, Bahrein eta Yemen. Hala korronte integrista bat musikaren kontra dagoena, eragiten duen sensazioengatik. Oendikan, hartzen dutena musika, bizitzaren parte bat bezala. Inork ez dakielako ze musika egiten ari den olako herrialdetan. Ez da musika egiten den, ze kultur maila dagoen, bai musika aldetikan, baina baita ere nola jasotzen duten alde. Baina gero beste aldetikan ere bai ikusteagatik nola adierazten dituzten gauzak, keinuen bidez, aurpegiak ikusten, ahotsa. Sekuruko balio kulturala, musika ikusten duelako, baina baita ere paisaiak. Paisaiak nola eragiten duen artista, baina gero balio politikoa. Ikusten dituzunean dokumentalak bigarren irakurketa daukate. Orain gertatuta dela premonitorioak.